Bizitzak sostengatzen dituguna gara, oinarrizko lanak egiten ditugunak, Euskal Herria martxan jarraitzea lideratzen dugunak. Eta alare, aitortu gabe jarraitzen dugu. Bada garaia, emakumeak egiten ditugun lanak aintzat hartu, duindu, eta emakumeen enplegua babesteko politikak egitea. Azken mezu bat, hau hasi besterik ez da egin. Euskal Herrian borrokak indartzeko garaiak datoz.